Y para bueno, que venga de vuelta Total War Warhammer gehiagorekin. Dakizunez aldatetik nago egiten Lastotxa pertsonarekin kanpaina bat, berak ditu ipotxak eta ni ditut Imperioa, nola ez, Franzen izena. Bai, Imperioa da baita ere, baina bueno, han nago egiten pixka bat lasaitasunez zuek ikusteko eta bar. Ez nago ziuro baden kanpaina edo ez. Bai, porque taberna ez neukan eta gau bilan adot, bai, hau da YouTubeko partida, bale, ondo. Bale, mendeko hau. Bale, ezin dut sartu oraindik, bale, horre magoa dekogu eta magoarekin flipatuko duzu, Bale, eta hemen zer sortu aldu. Hau, tlopen regeneraziorako, bueno, momentuz ez dugu behar, dago igotzen dut lehenko nivelera. Bale, momentuz holan mantenduko dugu eta txanda pasa egingo dugu. Eta zaitu bergara, bueno, Elinjan, Marenburgo eta besta ere konkistatzen, bereganatzen, diru sarrera esaten dute Lastotxapelekin egiten dudan kanpaina, diru sarrera asko ematen digu. Bale, mendeko gure Karl Franz eta armada osoa, aldo zundana. Zaldizan doala gure Karl Franz, amen. Amuleta, espada de los conflictos, ataque cuerpo a cuerpo plus 4. Vale, caballo. Esto que ser gehiago. Vale. Ikusten duguna hau da magia, bale? Haize magiak eta bar. Etxizuak egiterakoan eta bar. Afektatzen duela. Eta hemen armada potentea dauka. Hemen mantenduko gara eta Zaten nago zer egin. Bale, goko dugu hau. Harinago rekuperatzeko tropak. Eta ja tropa hauek errekuperatzen diren. Txanda pare bat barko dute, beraz, ondo. Justo diru zerrera gehiago izateko eta bat. 63 con los vampiros han puesto fin a su pacto de agresión. Vale. Puesto fin a su proceso eta orain hau utzi dutela hau bakarrik, defentsa gabe erasoko diogu eta berenganatuko dugu. El golpe salvaje. Muchos conflictos se ganan o pierden en función de la fuerza. Entonces ejército de todas las facciones a toda la facción. Madre mía. Qué locurón. Vale, hemen Aldorfen dekogu defentsa nahiko potentea. Ez dugu izango arazo askorik. Vale, arasoko dugu hemen. Ez da heltza? Hortik doa, vale. Orduan joango gara ona. Ona arte momentuz. Vale, eta erasoko dio, zentuko gara erasotzen. Urrengoko txandan eaz egiten duten. Eta bere armada matxakatzen olan ja armada potentena galduko dute. Badirudi atxera, apeitu berengatu dute herri hori baita ere, ostia, dabil! Potete jartzen koitadua, Neko baja jaso egin ditu. Vale, declarar guerra. Ok. Erasotzen diogu, abeitu bere armada hor dagoka. Egingo dugu botaia ikusi nahi dudelako, erosi dute, atara dute DLC bat dela gorearen DLC-a eta ikusi nahi dute ja partida hauetan, ditudan partidetan, ea ia gaitzen den DLC hori eta ikusi aldu da gore guzti horrekin, edo ez.
Porque hori izango da brutala joko honetan, brutala. Gorea gazia da. Izango da benetan brutala gorea. Sartu eta gero, FUN! Eta gol guztiai, saltoka. Bueno, daia magiarekin eta bal, ni te cuento, claro. Vale, magiarekin ikusten duzuenez, vale, Orlandoa. Dekozue magia bat, hasierako magia, vale, limiten izan ema. Eta eta saiatu zarete, gehiago de gutxama. Sortzen nahiko ondo nago, eta marretik nahiko ondo erdi baino gehiago, utziko dut lan eta ziko naiz despliegea. Hau da gure magoa, bueno, gure etxizeroa edo. Ikusten duzuenez, generala bezala aura bat dauka, eta dauka, bueno, hane bakarrik dauka etxizo bat, baina no, temporarekin nivelak igoko ditu eta etxizo gehiago izango ditu. Vale. Gure distantziako tropak, gure burrukako tropak, deko alabarderoak, pikak, reko ditugu gibi, reko ditugu hauek hemen, eta saldiak, ez dakit dela da non sartuko ditudan. Barkatu, segundu bat geltuko dut, segundu baten. Bale, barkatu, justo nagusiak idatzi nau. Eta harretan jarren egin zer esaten zidan. A ber, momentu baten, hauek hemen dik. Gure armadako bi tropa garrantzitsuenak edo esan dezakegu. Eta saldiak... Ez dago zona zabal, ez dago basurik ezer. Saldiak hemendik sartuko ditugu momentuz. Eta hasiko gara burruka. Zurazki eragingo digute. Ona. Eta gobi ona. Eta saldiak dira guen bila, zaitu gutxen ezin unitateren bat akatzen zaiatuko dira. Eta Gazeta la gorda. Pues que vengan. Sí, igual, agatuko ditugu berdin. Hor, non igo de eurosaldizak, hor. Tuturu. Ui, gaziak, odola hortik salto, hor dago gorea. Venga! Taska! Saska! Toma carga! Ondo egin dute karga. Karga itxela izan da. Aurrera, saldixak! Odei, haiek tropak burla. Ondo. Eta bere tropak ingo dugu eraso masibotxo bat. Zuzenean total. For Eldenhammer. Venga. Zuekon arte.
alabarderoak ona, eta gero hauek bi ona, eta hauek orduazte kargan. Krater bikaina hor, estampatuta. Venga, bere generalen bila ahí. Venga. ¡Tasca! ¡Oh! Toma hostiazo. Estera danak heltzen. Vale, tuko ditugu gure. Ostia, saldilla daudela. Ja nahiko matxakatuta. Erretiratuko ditugu. Venga gore hori. Venga gore hori. Zaska, zaska. Zaska, ven todo el guzti hori. Zaska. Vale, gero magia guztia dauka... Hau! Eman diot gure topei, jauen tal. Magia guztia dauka ikusten duzuenez... Nola esan... Ez ateratzen hitza orain. Gure magoaren kontra, benetan. Zaska! Ostia! Bai nahiko min dago jasotzen, Minek kotxo dabil jasotzen gure... Sartu Franzen kontra, si tienes lo que hace falta. Hombre. Ikusten duzuen ez atxizera nahiko... Nahiko debilak dira. Ole. Soy enemigo muerto, de puta madre. Ondo, ondo. Saldilla botako ditugu era distantziako eraso tlopen kontra. Agona. Zaska! Eta listo, topa guztiak ja retiroan. Hala pizkat ikusi zue magiaren movida eta nik ikusi pizkat gurearena. Eta zuek ere. Gurearen movida guzti hau. Victoria! Ole, mezar batalla, ole, mezar batalla. Hola, se legantu utzi duten hori, be? Eta hau, ha? Ostia, detaile politak dituzte, Estandarte de guerra. Vale, orain gauza da, armada nahiko ondo dagoela, joder, eta dituela... Vale. Sortuko dizkiogu infanteria tropa batzuk. Momentuz, eta joango gara Inharz konkistatzera almengo armada honekin. Zatuko gara horrengo gotxandan edo. Sargento de tropas estatales. O más conocidos como perros del estado. Se me pasa... Ah, vale, no digo dos niveles, pero el Car France sigo dos niveles, vale.
Kode de guerra con barba. Bah, ez dauka zer. Carga devastadora. Nueva explosivo, jaletar, acero honesto. Vale, mango dio, wow. Venga. Ez egiten duten orain bestek. Ea itzultzen dire, jarraitzen duten aurrera edo zede momentore. Ui, dragitxo bat. Zulasko dragitxo bat. Vale, datoste setiatzera. A ver, zer nahi duzu. Se trata de comerciar contigo. Qué cabrón. El prestigio es cada vez mayor, señor. Todo el mundo ha oído la... Vale. I'll ignore that. This action does not have my consent. Attack! Kausa da ematen digula galtzeko. Jo, esko defentsazeko guezer, vale. Baina, deko saldiziak matxakatzeko bere morteroak hori dauka prioritatea. Eta gero dauka distantziako eraso saldi asko. Distantziako eraso asko mantenio ventaja handia. Burrukatuko dugu zaldiekin morteroak endo aldizkiogulako. Vale? Eta morteroak ostean saiatu gara matxakatzen ballesteroak eta distantziako erasoko topak zaldiekin. Orduan horren ostean, rosadia aguantatzea pizkat lerroa bitartean. Hor dago, hor egongo da moeda gehienan. Hona da, labardero batzuk ditugulako. Vale, ondo, hogei. Iniciar despliegue, ondo torriko zaigula gainera. Bale, ikusten dugu bere tropak non dauden. Eta morteroen movida da, eraso. Alcance, izango dutela. Ez iaia hasieratik baina, fua. Kagoen tal, deien eguna da gaur. Ez diate usten grabatzen azai. Mierda. A ver, egon. Cagada del siglo. Saldiziak ona. Zue guztio, epa. Zobot eta egundoko cagada. Bueno, zuzenean, zuek denok, osatu lerro bat. Zuek lerrorren atzean kokatu, eta zuek bi lerro hoien atzean. Ez da formaziorik egokiena kontuan hartuta mortero batzuk dituztela. Baina espero dut alik eta lehen kentzea haien morteroak. Bueno, tropa hau direla, en fin. Mortera disparago egiten dute saldien kontra. ¡Baina eraso! ¡Corrica de un choque! ¡Os alcanzan! ¡Pedazo de locos! Joitaduak! Morteroak minimo kendu behar ditugu. Bai edo bai. Morteroak minimo kendu behar ditugu. Dago egiten lo imposible hori saiesteko. Morteroak gaitzen badute kriston desabantaia dute. Vale, listo. Zueko, no. Ezin duzu asko egin, baina berdin du.
Mortera galdu dituzte eta orain dena errezago. Ue. Zuek ona. Zuek ona. Zuek hauei. Zuek hemen. Botako ditugu tropa batzuk erasora. En plan a lo loco. Así, un poquitín tal. Movida da danak saldiak direra. Pikako na. Zuekor. Zueko na. Zuek ahí de quemarropa. Franz aurrera. Eta zu laguntzera hemendik. Itzultzen dira mortero, nada, ni de palo. Ni de palo. Itzuliko dira morteroa. Franz neko txarto dagoela. Atxera... Ostia! Ostia! Zaska! Sigma batik. Horiek hor entretituta daude. Eta gure saldia hauen kontra. Eta ez badute nahi hauen kontra, ba, saldizak etorriko dira ona. Vale, haien generara akatuta. Bere generalarekin galduta, dena errezago. Haien distantziako tropa daude guri kaine emoten nahikotxo, Eta hori generala galdu dutela. Horregatik saldiak. Zer gertatu da hemen? Zer gertatu da hemen? Hostia, zer de montle gertatu da?
Zer demontre gertatu da. Ready for war! See to it! Swordsmen! Attack! Crossbows ready, General! I am prepared! Pixka bat Yes! Quickly! komplikatua. Handgunners! Reservers! Withdraw! Sir! Sigma, guide us! A ber, egon, eman segundu bat. Zer etortzen zaigun burrukara, zer ez. Ez que distantziarako eraso tropa asko ditu. Tori kriston faktura pasatu gaitu. Sigma! Sigma, preserve! Withdraw! Sigma! Preserve! Sigma, preserve! Vale, ez, nahiagut erretiratu. Baina eske babesten gaude, uste dut igual akatzen dituztela danak. Gutxenek zuek bi... Epa ez, zuek bi erretiroan joan. Ezin gara erretiratu, ezta? Osea, a luchar hasta morir. Zuek bi hona etorri, txintxiketan. Franz B dago nahiko... Boa, eta magoa iaia galdu dugu, txabal. Hori bai, egin diegu kriston mina... dena galduta. Ya está. Boa, txabal, que palizón sartu diguten. Boa, chaval, que palizón. Haiek zeion baja eta guk mila. Bueno, betxen ezken du dizkio morteroak. Eta osea, haien generala katu dugu. Flipo, chaval. Eta zure eske armada gehiena desmantelado, porque joko total guztiak hori dekote txarra, pero bueno. Derrota ajustada. I command here. ¡Brrr! ¡Qué paliza! Karl Franz... vale, Karl Franz ez not ditu. Gure magoren nivela igo dau. Eta hau, igo der diogu. Vale. Ezin ditugu erreklutatu tropak setioan jarraitzen dugulako. Baina ez dute generala. What? Yes, my lord. Indezakeguna da. As you say, sir.
Gestión de imperio. Vale, ingresoak behar ditugu. Diru sarrerak, baina. Eta defentsa sartuko dugu. What? By Sigma, no! Now? Against Sigma's teachings, no! Vale, hemen onarte horko saio espeduzuen gustuko izate, gustuko izan bauzue paketzen behar duzuen, zaindu eta horrengorate lagunok, agur!